Miserableak nobelako, Cosette eta Gujon Makbartarrak, Marilinen aldean ontsa galanki bizi ziren frantses literaturaren tradizioak alderantzizkoa erakutsiagatik. Noiztenka, ardiak auzoko larrea beratsagoetara ihes joan arren ez ginen gaizkigu ere. Eber Ruggieriren bortz errestaria buruan, barda arratsean adibidez, zerbitzu sekretuekiko egi asko beldurra nabaritzen nuen, bihurgune bakoitzean mehatxua senti nezakeelako. Massive Attack taldearen zinta behatzen nuen, eta ilunak bazterrak belzten zituen bitartean, musikak antxia hasten zidan. Marilinen azken arratsapaleko gertakariak kronologikoki eta mentalki zerrendatzen dituen. Hiru gizon hurbildu zitzaizkion etxera, gerora ikerketak haietarik bat Bob zela baieztatuko zuela. Beste biak, gerlaotzaren minean nor izan zitezkeen. Pentsamenduaren latzaz eta musikaren indar zaplastatzaileaz zainak daldaraka susmatzen dituen. Bat-batean saietxean norbaitekin hitz egiteko gutizia bermatu zitzaidan, eta nehorrez. Detektibe eta zientzia fikzioko novela sobera irakurri nuen, trenetan eta geltokietan aiduru denbora gehiegi pasatu nuelako ene bizitzan. Halaz, arazoz betean eukalani aurk, bidean Hollywooden ekoitzi film frankotan miretsi extraterrestrara baten gurutzatzea espero nuen lasaiki, salbatua izateko gizan. Baina, zerbitzu sekretuetako agenteen agerpenak uste dut, horma gogorri utziko nindukeela. Banekien bai, guztien joan etorriak eta telefonolinea kontrolpean zeudela, enesolasek interes piliskarik ez eta neureak salbu noski.